Gaueko 11:30 puntu-puntuan Atletico Madrilek jokatuko ditu finalerdiak, gaur Rian Metropolitanon Madrilen Bartzelonak 1-2 irabazi du, baina aurrekoan 2-2ko errenta zuela eta guztira kanporaketa 3-2 amaitu da Madrilgo taldearen alde, eta honen bestez Atletico Madrid izango da finalerdietako bigarren taldea, gogora ezagun Paris Saint-Germainek ere Liverpooli irabazi egin diola gaurkoan Anfielden 1-2 eta honen bestez bi talde behintzat 4-2 erabakita daude biharko norgehiagoketan, gogora ezagun batetik Arsenalek abantaila duela Portugalgo Sportingen aurka eta Bayern Munichek ere abantaila duela Real Madrilen aurka, biek ala biek gainera etxean jokatuko dituzte euren itzuliko norgehiagokak. Kontua kontu gogora ezagun, Atletico Madrilek aurrekoan liga izan zuela, ordezko jokalaria ez Josita irten zen Simeoneren taldea, eta 2-1 galdu zuen Bartzelonak berriz, ligan kolpea emateko abagunea eduki zuen, larun batean Espainolen aurka, Kataluniako derbian, eta 4-1 jipoitu egin zuen Espainol, aurkari nagusia edo duena, aurkarikotasunari dagokionez, eta honen bestez, iaia esan daiteke Hansi Flickek bere bigarren liga eskura duela. Horiek horrela, honako 11ko hauen aldeko apustua egin dute bi taldeek, bai Txolo Simeonek eta baita Hansi Flickek ere, Simeoneren taldean Muso izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Nahuelek jokatu du eskuinaldetik, Rullerik ezkerraldetik, Lenormand eta Lenglet izan dira atzealdearen erdialdean, Llorentek eta Kokek kapitaina jokatu dute zelai erdian, Juliano izan da eskuinetik, Lukman ezkerretik eta puntan Griezmann eta Julian Álvarez, Bartzelona berriz, Joan García izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Kundek jokatu du eskuinetik, Cancelok ezkerretik, Gerard Martin eta Eric García izan dira atzealdearen erdialdean, Pedrik eta Gabik jokatu dute Euskarri bikoitzean, Pedri kapitaintzela Olmo jokatu du erdi puntan, eskuinetik Lamin izan da, ezkerretik Fermin eta puntan Ferran, epailea Clement Takpin frantziarra izan da, Jeron Brizardelen laguntza izan du barrean, eta gaurkoan zeresana eman du epailearen lanak eta analisia egiten goazen enean joango gara, nabardura horiek guztiak egiten. Norgehiagokan funtsezkoa zuen, Bartzelonak indartsu sartzea eta alaxe sartu da Kataluniako taldea, Lamin Jamalek jada 35. segunduan bere lehen aukera eduki du, Ormusok bikain atera duena ATP-tik, eta lehenengo gol hori barkatu du, baina bigarren akatsa, kasu honetan Clement Lengletek egin duen akatsa, Ferrani iritsi zaio baloia, Ferranek Lamini eman eta Lamin bakarrik Musoren aurrean zela maisuki aritu da, eta ondorioz Bartzelona kanporaketan sartu du 1-1 gol horren ondoren ez ziren albiste onak Atletico Madrilentzat, oso albiste onak Bartzelonarentzat, funtsezkoa baitzen esan dugun bezala azkar markagailuan aurretik jarri eta Atletico Madrid zalantzak sartzea, eta gainera ez da izan, Laminek egindako edo sortutako jokaldi baten ondoren etorri den gola, baizik eta akats baten ondoren etorri den gola, eta hori ere kontuan hartzekoa da, batez ere Atletico Madrilen konfiantzarako, gerora norgehiagokaren garapenean eta eragina izan zezakeelako, eta gaur gainera Britainiarrak eta Frantziako erdiko atzelariek egindako norgehiagoka ez da batere ona izan, oso deseroso aritu dira biak akats asko eginez, Bartzelonari zuloak utziz, eta gol horren ostean berriro ere Bartzelona saiatu da goian presioan, tarteka Atletico Madrilek eduki du aukera jokoaren ekimena eduki eta jokoa aurrera eramateko, Lukman eta Juliano Simeoneren abiadura bilatuz, baina oroar lasai ikusten genuen Atletico Madrid lehenengo gol horrek ez nuke esango bereziki erasan dionik Simeoneren taldeari, eta 24. minutuan berriro ere akats baten ondoren, Lengleten akats baten ondoren, Dani Olmok area ertzean hartu du baloia, Ferrani eman dio pasea ezkerraldera eta Ferranek ezkerrez maisuki sareratu du baloia,
zebilen fin, baina azken bi norgehiagoketan 3 gol egin ditu sasoi batean Valentzian eta Manchester Cityn besteak beste aritutako jokalariak, eta konfiantzarako liga amaiera honetan, liga ixtear dela, Barcelona liga irabaztear den honetan, Ferranen 2 gol horiek konfiantza emango diote, norgehiagoka bat irabazi eta behintzat titulo bat lortu ahal izateko. Hau bai, kolpe gogorra izan da Atletico Madrilentzat, eta are zalantza gehiago, sortu dizkio funtsezkoa baitzen Atletico Madrilentzat lehenengo zatian behintzat berdinketari eustea, eta talde bat baldin badago horretarako gai dena, hau da berdinketa bat eusteko, hori Simeoneren Atletico Madrid da, baina lehenengo zati horretan ez dute lortu, ez dituzte aukera garbiak ere sortu, Joan Garziak ez du aparteko erakustaldirik eman behar izan lehen zatian atea hutsean usteko, eta Atletico Madrilek zertan du arriskua eta Bartzelonak zertan du hankazulo nagusia. Beno, Atletico Madrid kontraerasoan oso azkar irteten den taldea da, hegaletan Giuliano eta Lukman edukitzeaz gain zelai erdian Marcos Llorente bezalako zezen bat baitu, hau da naiz eta tarteka zelai erdian jokatu ez duena arazorik eskuinaldetik sartu eta erdiraketak ipintzeko. Beno, horixe gertatu da Canceloren deskonexio baten ostean, hor inork ez du estaldurarik egin ezkerralde horretatik, ez da inor heldu. Egia da, gaurkoan Bartzelona behar bada estaldurak egiteko eta ez zuela Euskarri Bikoitz egokiena, Pedri eta Gabi normalean behintzat aurrera egiteko joera duten bi jokalari baitira, Fermin oso gutxitan ikusten dugu behian defenditzen, eta hori larrutik ordaindu du Bartzelonak, izan ere Marcos Llorentek eskuinalde horretatik bala bat bezala hartu du baloia, bikain ikusi du Lukman, une zehatzean egin dio pasea, eta Atalantatik Atletico Madrilek neguan fitxatu duen jokalariak ez du barkatu Joan Garziaren aurrean etzen bat ere errazagola, zehaztasun handiarekin egin behar zegoen jokaldia, baina asmatu dute eta ondorioz bat eta bi horrekin berriro ere Atletico Madrid kanporaketan aurretik jartzea lortu dute. Hala ere zalantzak baziren, zalantzak noski Simeoneren taldean baziren, lehen zatia horrelaxe amaitu da, bat eta bi, baina Bartzelona oraindik ere sinetsita zegoen gola sartu zezakeela eta kanporaketan berriro ere sartu, baina bigarren zatian esango nuke presak eta prezipitazioak erasan diotela. Lehenengo zatian asmatu dute, bi jokalditan gol gehiago sartzeko ere aukera izan dute, baina egia da Muso gaur oso partida ona jokatu duela, eta une erabakigarrienetan geldiketa horiek egin dituela. Baina bigarren zatian ez du hainbeste estutu Bartzelonak, eta hori faltan bota du. Azken finean, zuk partida bati bueltan eman nahi baldin badiozu Atletico Madrid bezalako talde baten aurka gehiago bortxatu behar duzu, eta gaur Atletico Madrid eroso antzean egon dela iruditu zait, baloia hartu izan duenean ere kontraerasoetan eta ateratzen fin Bartzelonari aukerak kenduz, eta ez da bat ere fin ibili. 57. minutuan gola egin du, esan Ferranen errematea sekulakoa izan da, baina balio gabe utzi du epaiak, Clement Arpinek esan dugu, zenbait jokaldi zalantzak sortu zitzaketenak edo izan direla, hau ez da, horietako bat izan, nahiko nabarmen ikusi baita jokoz kanpoko posizioan zegoela Ferran, eta hortikan aurrera Bartzelonak oso golaukera gutxi sortu ditu, jada presak janda Atletico Madrid eroso zen zelaian, Lamin pixkanaka itzaltzen ikusi dugu, eta gaurkoan Lamin Yamal bezalako jokalarien presentzia funtsezkoa zen Bartzelonarentzat, barnek aldetik sartzeko eta abar, eta hor ez dute asmatu Flickenek, eta gainera 79. minutuan zelairatu berri zen Alexander Sorlozek baloia hartu, iaia Joan Garziaren aurrean bakarrik jarri da, eta Eric Garziak falta egin dio, epaileak hasiera batean falta soilik adierazi du, baina gero barrekoak deitu, Tarpin begiratzera joan da, eta gorria atera dio.
Nik zalantzak ditut oraindik, jokaldia pare bat hiru aldiz errepikatuta ikusi ondoren oraindik ere zalantzak ditut, ea hori kalera bidaltzeko modukoa zen edo ez, kontuan izan da eskuinaldetik kunde bertaratu dela unean bertan, baina hor ziur aski bai epaileak eta bai barrak deitu baitio epaileari, interpretatuko zutena izango zen behar bada kunde etzela iristen, hau da, Sorlozek behin baloia gidatua zuela eta area barruan sartua zuela, Joan Garziaren aurrean bakarrik geratuko zela. Horrela interpretatu dute, nik zalantza handia ditut oraindik ere, eta ez naiz ausartzen esatera, baina interpretazioa horrela izan da, eta hor da, hortxe amaitu da Bartzelonaren kanporak eta iaia, ala ere, logikoa den moduan atzetik doan taldeak azken minutura arte estutu du, De Jong atera du Gabiren ordez, Araujo ere hortxe izan da, baloiak errematatzeko, Bargi ere apur bat eskuinalde horretatik zeratzeko, arriskua sortzeko, Atletico Madrilen aldaketa ere esanguratsua, Cardoso atera du Kokeren ordez, Koke logikoki jada nekatuta, baina hor muskuloa behar zuen Atletico Madrilek Bartzelona baino gehiago izateko behintzat borroka horietan, eta alaxe egin du Araujok aukera garbi bat izan du, baina azkenerako horrelaxe amaitu da, bat eta bi Bartzelonak irabazi, baina Atletico Madrilek egin du aurrera, eta Atletico Madrilentzat garaipen garrantzitsua, kontuan izanik larun batean kopako finala jokatuko duela Realaren aurka, logikoki hementxe kirolunean izango duzuen Norgehiagoka horren analisia, eta bestalde Bartzelonarentzat kolpea, orain liga ahalik eta azkarren itxi eta denboraldia jada bukatutzat emango luke Hansi Flicken taldeak, kopan ere finalerdietan Atletico Madrilek kanpoan utzi baitzituen, eta hau Atletico Madrilentzat aurrera pauso handia da, ez? Bartzelona bezalako talde bat azken urteetan asko kostazaiona irabazte, ikeragarri kostazaiona, urten euren aurka bi kanporaketa jokatu eta biak irabazi egin dituzte, beraz ez da lan makala urten Simeoneren taldeak egin duena, eta ikusiko dugu, ea ze bilakaera duten kopan eta txapeldunen ligan geratzen zaien honetan. Gogoratu beraz, Atletico Madrilek bat, Bartzelonak bi, Riyad Metropolitanon Atletico Madrid txapeldunen ligako finalerdietan izango.